Kaixo eta ongi etorri jakindunera. Gaur, gertaeren probabilitateak azalduko ditugu. Gertaeren probabilitatea modu honetan adierazten da. Vale? Probabilitatea gertaera batena horrela adierazten da. Bai? Eta esan nahi du gertaera hori gertatzeko ze konfiantza mailarekin gertatuko den edo ez. Bai? Horretarako adierazten dugu gure balioa zerotik baterako balioen artean. Bai? Non zerora hurbiltzen diren zenbakiak probabilitate txikiagoa izango dute gertatzeko, eta batera hurbiltzen diren zenbakiak probabilitatea handiagoa izango duten. Bai? Probabilitate hauek propietate batzuk dituzte, bai? Eta orain ikusiko ditugu. Lehenengo propietatea. Ezinezko gertaeretan. Vale, ezinezko gertaerak, hau da, gertaera baterezinak, probabilitatea 0 izango da, vale? Ezinezkoa delako ateratzea. Adibidez, dado batekin, dado bat jaurtitzen badugu, 10 bat ateratzea ezinezkoa da. Zergatik, batetik 6-rako zenbakiak ditugulako. Orduan, 10 bat ateratzea dado batekin ezinezkoa da. Bai? Eta horrela adieraziko dugu. Probabilitate gertaera baterezinen batena 0 izango da. Bai? Orain, gertaera ziurrak. Vale, gertaera ziurrak, hau da, zer dira gertaera ziurrak? Ba, ziur gertatuko diren gertaerak, adibidez, dado bat jaurtitzen badugu, batetik 6-rako zenbaki bat aterako dugu, ziur. Orduan, nik esaten badut, ba, dado honetatik batetik 6-rako zenbaki bat aterako dut. Hori, gertaera ziur bat izango da. Ondorioz, ze probabilitate izango du? Bateko probabilitate. Bai? Hau da, beti beteko da. Bai? Bat esango dugu dela, 100% probabilitate, hau da, ziur gertatuko dela. Vale, ezinezko gertaerak, ziurrak diren gertaerak, eta gero, beste gertaera guztiak. Ba, esan dugun moduan, bai? Gertaeren probabilitateak esan dugu sartuko ditugula 0tik baterako zenbakien artean. Orduan, beste gertaera baten probabilitatea, ba, egongo da 0tik baterako parametroen artean hor sartuta, bai? Beste propietate bat esaten digu oinarrizko gertaera guztien batuketa bat emango digula, bai? Demagun, guk daukagula gertaera bat, deitzen dioguna, eta kasu posible batzuk ditu. Bai? Ez dakigu zein bat, baina jarriko dugu horrela. Bat, arte. Bai? Orduan, esaten digu, kasu honetan, eren probabilitatea izango da oinarrizko gertaera bakoitzaren probabilitateen gehitura. Eta hori bat izango dela. Bai? Hau da, eren probabilitatea kasu honetan izango da hau guztien batura. Bai? Hau da, isa baten probabilitatea, gehi, isa biren probabilitatea, gehi, isakaren probabilitatea. Bai? Eta guztiak hartzen badute, lagin espazioko gertaera guztiak hartzen badute, bat izango dira. Bai? Guztiak hartzen badugu. Adibidez, esaten badugu, hau gure lagin espazioa dela dado baten jaurtitzen dugun lagin espazioa, zeintzuk dira gure oinarrizko gertaerak. Bat ateratzea, bi ateratzea, 3 ateratzea, 4 ateratzea, 5 ateratzea, 6 ateratzea. Orduan, batetik 6-rako gertaeren probabilitatea zein izango da? Ba, bat ateratzearen probabilitatea, gehi 2 ateratzen probabilitatea, 3 ateratzearen probabilitatea, 4 ateratzearen probabilitatea, gehi 5 ateratzearen probabilitatea, gehi 6 ateratzearen probabilitatea. Bai? Eta horiek guztiak zenbat izango dira? Bat. Bai? Beti aterako dugulako, batetik 6-rako zenbaki bat. Bai? Beste propietate bat, esango dugu dela,
gertaera baten probabilitatea bere kasu guztien probabilitateen batur izango dela. Bai, demagun, S-ren probabilitatea, eta demagun S betetzen dela, S, gure S gertaera, gertatuko da A bat, A2, eta A3 kasuetan, bai? Orduan, zein izango da S-ren probabilitatea? Ba, S-ren probabilitatea izango da A baten probabilitatea, gehi A2-ren probabilitatea, gehi A3-ren probabilitatea. Bai? Hori izango litzateke S-ren probabilitatea. Bai? Kasu posibleen probabilitateen batuketa. Eta azkenengo probabilitatea esango dugu dela aurkakoaren probabilitatea. Aurkakoa. Zer gertatzen da aurkakoarekin? Ba, guk zenbaki baten probabilitatea, ez adibidez, gehi bere aurkakoaren probabilitatea gehitzen badugu, bat lortuko dugula, bai? Hau beti gertatzen den ezaugarria da, bai? Gertaera baten probabilitatea gehi bere aurkako gertaeraren probabilitatea gehitzen baditugunean, bat izango da. Eta hemendik, enuntziatu honetatik, ateratzen dugu aurkakoaren probabilitatea izango dela batken gertaeraren probabilitatea. Bai? Hau argiago ikusiko dugu adibide batekin, non orain ikusiko dugu. Vale. Adibide honetan, bi gauza proposatzen ditugu. Bai? Non, bi saiakuntza ezberdin egingo ditugu. Batean, dado arrunt bat daukagu, non berdin du bat ateratzea, bi bat ateratzea, sei bat ateratzea, probabilitatea berdina da, bai? Orduan, daukagu dado zuzena, adieraziko duguna, horrela. Non, zenbaki bakoitza ateratzeko probabilitatea bat zati sei den, bale? 6 kasu posible ditugu, batetik 6ra, eta zenbaki bakoitzak probabilitate bakarra dauka, bai? Ez direlako errepikatzen dadoko zenbakiak, bale? Baina gero, dado trukatu bat daukagu, dado trukatua, horrela adieraziko dugu, eta bat ateratzen badugu, bat ateratzeko probabilitatea 0,2 izango da. Bi ateratzeko probabilitatea 0,3 izango da. Hiru ateratzeko probabilitatea 0,15 izango da. Lau ateratzeko probabilitatea 0,15 izango da bai. Bost ateratzeko probabilitatea 0,1 izango da, eta 6 ateratzeko probabilitatea 0,1 izango da. Bai? Orduan, esaten diguten kalkulatzeko zenbaki haiek ematen digute gertaera bat, kasu honetan A dela, zenbaki bakoitia. Bai? Orduan, gure gertaera beteko duten zenbakiak izango dira. Bata, hirua eta bosta. Bai? Eta berriz, gure aurkakoa, beteko dutenak izango dira. 2, 4 eta 6ren probabilitateak. Bai? Eta eskatzen digute haren probabilitatea kalkulatzeko dado zuzena erabiltzean, eta aukatuaren probabilitatea kalkulatzeko dado trukatua erabiltzen dugunean. Kasu honetan, dadoa zuzena bada, bai? A lortzeko probabilitate, haren probabilitatea, zein izango da? Bat lortzeko probabilitatea, 3 lortzeko probabilitatea, 5 lortzeko probabilitatea. Bat lortzeko probabilitatea, bat zati 6, 3 lortzeko probabilitatea, bat zati 6, eta 5 lortzeko probabilitatea, bat zati 6. Ondorioz izango da, 3 zati 6, 3en batuketa. Kasu honetan, erdia, bai? Eta ondorioz, A ukatuaren probabilitatea izango da,
berdina kasu honetan, bai? Hartuko dugu, 2, 4 eta 6 lortzeko probabilitatek. 2 lortzeko 1/6, 4 lortzeko 1/6 eta 6 lortzeko 1/6. Orduan, 3 betetzeko probabilitatea 3/6. Herena. Kasu honetan, justo haiek sartu duten moduan, dadoa zuzen dagoenean A lortzeko probabilitatea 0,5 da, erdia, eta aukatua lortzeko probabilitatea berdina da, 0,5. Bai? Orain ikusiko dugu zer gertatzen den dadoa trukatuta dagoenean. Bai? Hau dado zuzen batekin. Orain, dadoa trukatuta dagoenean, zer gertatuko da? Ba, A lortzeko probabilitatean, kontuan izan behar dugula, zer izan behar dugu? 1, 3 eta 5 hartzen ditugula kontuan. Bai? Orduan, A lortzeko probabilitatea izango da 1 lortzeko probabilitatea 0,2 gehi 3 lortzeko probabilitatea 0,5 gehi 5 lortzeko probabilitatea 0,1. Bai? Ondorioz izango da 0,2 gehi 0,5 gehi 0,1. Ondorioz, A dadoa trukatuta dagoenean A lortzeko probabilitatea izango da 0,45. Eta aukatua lortzeko probabilitatea, kasu honetan, erabili aldugu lehen egin dugu moduan 2 lortzeko probabilitatea, gehi 4 lortzeko probabilitatea, gehi 6 lortzeko probabilitatea, bai? Ikusi dugunez adibide honetan, bai? Baina, orain erabiliko duguna, beste propietate bat erabiltzeko, aurkakoaren propietatea erabiliko dugu, non? Aukatua lortuko dugun bat ken haren probabilitatea kenduz, bai? Kasu honetan, guk daukagu aukatua izango dela bat ken haren probabilitatea. Kasu honetan dela bat ken 0,45 eta ondorioz aukatuaren probabilitatea 0,45 izango da. Ikusten duzuenez, ez da berdina probabilitatea. Dadoa zuzena denean, 0,5, eta dadoa trukatuta dagoenean, 0,45 eta 0,45 lortzen dugu. Ez da berdina. Bai? Eta horrela ikusten da, nola aplikatzen diren propietate guztiak eta ulertzen da hobeto nolakoa den probabilitatea. Hau izan da guztia, gogoratu, sare sozialetan eta web orrian jarraitu jakindun.